honek asmoa dauka beste gauzen artean, ba, euskal kultura eta euskara bultzatzea, bere programan esaten genuen bezala, eta horren barrun kokatzen da horrelako iniziatiba bat. Gure ustez, berreskuratzea Donostia izan den historian zehar ondo dago, eta horrelako ekintzekin, ba, Erdi Aroko ohitura badau, eta errekuperatzea ba, guztiz interesgarria ditu zaigu, eta nahi dugu gaina eskerrak eman bai Goizaldiri, eta bai eta ba, zine gutxi guztiri, zetalde politiko guztiek implikatu dira, eta gutxako ba, zoragarria izan da. Ja, adibide bat, ba gauzak elkarrekin egin daitekeela demostratzen.